Eta ikusten zuie, iritsi da, Kirmen Uribe, ze ondo? Ondarrutik zatoz? Bai, ondarrutik. Ez, ondarrutik nator, bai. Oindik ezin dut horrela azten hauzia berreskuratu erabat, ze ume txikia ditugu. Baina iritsiko da giruna, bai. Ba, Kirmen Uribe, hasiko gara apurtxo bat lotxatuko zaitxut, azteko. Vale. Ze izango zara? Gaur eguneko euskal idazlerik ezagunenetakoa? Ezagunena, ez dut esango, ezagunenetakoa, hola, nazioartien asko da bilena, lotxatu dut zehendo, Dori etorri zerana, lotxatu dut guzti. Basabiltz. Ibili bai, baina deno gabiltza, nik uste dut hor, eta atzo egon nintzen Asier Alturnarekin, zinegilearekin, da berarekin komentatzen genuen, bai musikan, bai artean, bai literaturan, zinean, badago horako pizkunde antzeko bat, Euskal Herrian, Euskal Kulturan, da, bueno. Pozgarria da horko kide izatea, baina soli kide. Ondo, bai, basa biltzu lan belaunaldi gazte bat, bebai, kanpora urteten zuena, etorren garrantzia azpimarratzen zuena, bebai. Bai. Gainera nahi dugu euskaraz idatzi, euskaraz sortu, euskaraz zinea egin, artea egin, eta mundura atera, ez hori da azkenean nahi duguna, kalitatezko liburuak nire kasuan edo gure kasuan eginda, idazbeen kasuan. Eta beti ere zuzenean mundura joan, ez? Alegin du, ba zuzenean iristen, ba, alik eta... Zeruk erakutsi, bitartekari bat. Ba, hori da, alik eta urrunenera, ez? Batzuen ustez, ba, euskara izan liteko lako, ba, traba bat edo. Baina, batez ere kanpokoentzat, eh? Guretzat ez, guretzat guztiz kontrakoa da. Hizkuntza euskaraz idazteak ematen digu aukera gauza bereziak egiteko, mundu mailan irakurgai izan daitezken gauza egiteko, eta arriskatzeko. Hori da. Bueno, zume, alare, bentsate, benetan ohore badakar zu hemen gure artean edukitzea. Gogorik, astirik izaten duzu hainbeste maite duzun Bilboko azte nagusi honetara etortzeko. Bai, etorri behar da. Ni gani etortzen, bueno, ni eta anaiarrebak etortzen ginen txikitatik. Osabaizebak, hemengo Bilbokoak, konparsetan sartuta ez duen ja 78an, pentsa. Eta ja geroztik, txikiak ginenetik, hasi ginen ona etortzen. Eta uholdeak ere, Bilboko uholde famatuak, ona, ba, Izebarren etxera etorretak egun dela bizi izan genituen, oso gauza berezia izan zen niretzat, ez dakit oso gaztea nintzen, motiko bat. Zoro itzapen gogorra, ez da? Bai, oso itzapen gogorra. Engin gogoratzen dut ez be, bai, ez lan erori izan, bai, Bilbon eta Bermion bertan, bai, ez lan erori izan, eta bai, lako hori itzapenak eta danok txosnak eta zelan igozan aldezarre arte eta... Eta gero gaztetaz, ezkenik niri Bilboko jaiak berezik gustatzen zaizkit, ez? Dena maite ditu, baina Bilbokoa berezik iztea, azkenean, ezuk esan duzuna, ez? Txosnak dira erdigunea, eta konparsak dira erdigunea, ez? Ez dago alako bigiro bezala edo, ez? Bilbon erdigunea dira txosnak, eta horren inguruan dago dena, ez? Oso jai herrikoia dira, eta benetan nik uste dut eredu horri eutxi behar zaiola. Bueno, arriskatu esan dugu lehen, arriskatu behar dela, geuri erakutsi txikitzuek garen arren, bueno, ba, geuri handitasune badakulakon zeuen letriek kopiatuz egin dut hori. Arriskatu zenuen Bilbotik New Yorkera joan ez da gero bueltegin Bilbora, eta sari bat eskuratu dugu, bai, hori handizena. Bai, bueno... Iudi batzuk badaitugu, 2008-garren urteran jogoaz... Bilbon jasunen sari hau, ez da? Espainiako letretako narratibaren sari nagusia... 2008-ko irudia dira, hori da? Ahi amazaten duzu, zergatik? Ba, ez dakit... Trajes guaporik ikusi dalako! Bai, bizarri gabe, bueno... Ze urte berezi izan zen alegia, ez da? Oso urte berezi izan zen... Eta ona. Bai. Ai, zerrat be bai? Bai. Eta, bueno, hor dago liburua, ez? Nire lehenengo eleberria zen, oso barrutik idatzitakoa, ba, Ondarruko eta Euskal Kostaldeko arrantzalei buruzko liburua da azkenean, edo gure aitaren bizitzari buruzkoa, horrela. Eta gero ikustean olako zona lortu zuen arrakasta, ba, benetan pozgarri izan zen, ez? Baina... Nik sariari enbeste garrantzien nioke emango, ez? Baina oso urruti ikusten ditutu, oin, Felipe eta Letizia, ez? Hori. Zei urte bakarri dira, baina... Bai, gainera, ibilbide hori, ez? Madriletik pasatu beharra kanpora joateko, eta nikustu dut hori euskaz zuzentzen ari garela, ez? Ja, oraingo sortzaileok zuzenago ikusten ditugula norabideak. Baina politena izan zen, hainbeste irakurle izatea, liburuak, ja sariaren aurretik, da gero saria eta gero hainbeste hizkuntzetara itzulia izatea, ez? Azkenean da, bidea itea, gero beste liburu batzuk ere
nireak ez diren beste liburu batzuk itzul daitezen. Besteak bueno, beste, hori ere izan zen arrazoia, gero 2011an, orain dela 3 urte, zu pregoileari izendatzeko aste nagusiari hasiera emateko. Hori bai sariona. Hori bai sariona. Sariko nena, sariko nena izan zen. 2011an kon pregoilaria. Hori izan zen onena, eta benia, nik uste, nire biz... Goraziko ditugu irudiekin, bai, bauzkabulako kirmen hartu ditugu, berber ikusteko nola zeunden, nola zegoen Arriagako plaza. Pregoilari batek noiz egiten da blo? Egiten da? Azkenien egiten zen, edo zen. Ez da egiten. Lau ordu egiten dira lo bakarrik. Lau ordu, ba... Ez dut esango noiz dinara, baina... Bai, lauretatik sortzietara... Otze dauzkagu ikusten ditugu. Bostetatik behatzietara hori da. Ordutegia, loiteko ordutegia. Bai. Bueno, ikusiko ditugu orantxe irudiak, non, balkoia, Arriagako balkoian, Kirmen Uribe pregoilari eta txupinera azaldu ziren, jaiei hasiera emateko, eta zuk zer, eta lako... Patrizia Lezama, zorratorra. Bueno, aurreko aurrezkoa zen, Iñaki Azkuna alkaterekin orduan, haze hasiera, ez da, solemnea egiten den, holako eta... Beti da traje berdin edo aldatzen zuzie, bat da? Ez desberdina da, hor bi daude bina. Bestela berzelan da, hartzen zare. Gero, ez berdina da. Berdina da. Azkero zelan berdina da. Entzen duz agun pixka, bertzoa. Ez daudenak aztu barek, aurriritziak baztertu eka, luza eskua elkarri. Aurriritziak baztertu eta luza eskua elkarri. Hori. Ze sentitzen duzu hau ikustean, hemen? Ba, zirrara, zirrara handia. Ze aste hona izan zen, benetan. Gainera... Hemen beste bertsoa. Egin zenuen olako joku berezi bat, Plastotren eta Garrilares diren Bilboko bi idazlean diren letra horiekin, moldatu, agestiz, Estribillo horrela! Ez que oso zaila da, baita, pregoi bat egitea, hor, jendea pregoilaria da oztopo bat. Luzapen bat, ez zala, ze, jendea zain dago, txupina, tamarikaia, eta hori da, aurrekoa da, zein zaten du, ba, gizon edo neska honek, ez? Eta, bueno, eta pentsatzen egon nintzen, bueno, moldatuko ditut Gabrielarez diren bertsoiek, eta gero soneto bat egin nuen gaztelaniaz ere, ba, Blas de Otero gogoan pixka, ba, soneto barregarria, muerezkoa. Eta, bueno, ondo aterazan. Ze deskubretu zen duen, azte hartan pregoilari moduran Bilbon dazte nagusieri buruz, orduratea egien etzeken, etzeken zen, bai, zer bizitzen da. Egunero, hogeita lagor duz abiltzielako da plan ezberdinak egiten. Bai, ba, bueno, jende desberdina zautzen duzu, giro desberdinak, jendeak zurekin egon nahi du, ez? Oso oso polita da hori, ze, bueno, ez dakit, alako panpin bazara eta jendeak zurekin egon nahi du. Itza egiten du, eta oso mazua da jendea. Eta gero bizipenak oso berezia dira, oso barrukoak dira. Nitzako benetan izan zen, hola, esnatzea bezala, ez? Ba, saria eta gero eta, ez, izan zuen zona guzti horrekin da, eta horri nintzen nola Bilbora, eta hor, konpartzekin, eta azte dute pasa Patrizarekin baita ere, eta izan zen, Kirmen hemen dago berri du, ez? Kirmen ondarrota da. Izketan hasi garrilako liburuari buruz, sarize esan duzu. Bueno, alare sari hona hueda zemat irakurlek irakurtzen da bien. Bueno, esango, Durangoko azokan pasan urtien izen da? Zeure liburu erazten zuen daia ez da nien egon. 4.000 ale salduta, 2.000 garreneko bigarrena badako zu, murtxe gaz, eta... Bai, bueno... Eta... Geizau, ja, orain. Geizau. Orain geizau, bigarren edizinuek eta aurretik bebai, eta batez be, eta garrantzitsue, katalanera, gaztelenera eta galegora, ja, itzulita dau, eta datorren urtien zeirak urri duguk, japonierera eta txinera da, itzuli behar dela liburue. Nola egiten da hori? Ba ez dakit, hori liburuak bera egiten du bide hori, itzultenak azkenean irakurri egiten dituzte, kontua da oso zaila, ez? Kontua da editore batek irakurtzea liburu hori, ez? Eta maite mintzea liburu horrekin, edo itzultzaile bat, ez? Japonieraren kasuan, namikaneko itzultzailea maite mintu dintzen eta proposatu dintzen ja Bilbao nire Bilbao, ez? Muxe atzeti dator. Baina txineraz muxe da lehen da bizi, eta bueno, gustatuko zitzaien novela,
gerrako aurren historia, edo ez dakit, edo, bueno, elkartasun historia badelako, edo historia humano badelako. Zorizonak, firme, zorizonak txinerara itzultziarren liburue, bai. Bai, noski. Alako aurrekari dintzat ez daukat, edo zer? Bueno, ez dakit, igual egongo da, baina bai, importantea da, ez? Hor, bidea, beti ere bidea zabaltzen ibiltzea, ez? Honek, arkaitzak kanok esaten dit, ni naizela rompehielosa, ez? Hori da. Gero beste batzu pasatzeko. Eta, bueno, ba hori, bueno. Ba, pozgarria da, bai. Kirmen, 10:16 bai? Eta oraintxe da, galderaren txanda, atzoko gonbidatuak zuretzako prez utzi zuen galdera. Agundean asagaztik utzi zigun, eta begira, entzun. Beran bizitzako ze garaitara edo ze unetara edo ze momentutara gustako lekiatzon bueltatie. Momentu baten badan baino ez be. Ah, ba, ni jaixoko nitzeko jatzen. Jaio? Jaio. Jaio eta bizi berriro urte guzti hauek. Enuke gauza handirik aldatuko, ez naiz oso damu zalea eta... Josu berdin, jaio eta berdin. Baina berriz. Berriz. Eta, bueno, ez nuke gauza handirik aldatuko, ze, bueno, ez, deno ditugu bakatxak eta gauza horrak. Jaio berriz, zure sasoian edo gaur egun, dituzte ez berdin. Ostra, ez que, ez, ni esasoia. Uolde eta guzti, aztena guztia, gehi, kastola, insumizio garaia, soldauzkari ez, bai, dena. Ondo? Eta saria. Aztu gabe, noski, gauza honak eta pegulari jata denak, ez da? Ba, galderatxo bat behar dugupe, bizar datornari gure biharko gonbidatuari egiteko. Eta talujo bat izango da, orain kamara zauretzat hartuko zu, Kirmen, pentsatu apurtxu bet, ze galdera izan daitekeen, eta ia, biharko galdera zein dan. Ondo pentsatu. Agus, erantzun ingu, hazi buru bimote. Bota. Nola ez dakizun zein izango den? Bueno, ba, nik Agurneren kontrakoa ingo dut galdera, eta da, zure bizitzatik, ze kenduko zenuke, ze une kenduko zenuke. Ondo? Ai, zer pentsatu ematen duten galdera dira, eta gainera olako galdera entzun dagoen hilazki norberazten da, ez da? Eta nisek enduko nuke edo pentsatzen eta tal. Zorion ez baitu ze zorion txuekaren ez duleken zen ezer, momentuz. Hilazki eta biok momentu hau behintzat ez genduke kenduko. Ez, beze, ez. Inoiz. Ez, eta albalitzake gainera behin... Bai, behin urte osue behin, zertan egon, urte osue, baderto. Planik badako zu, azten agusi zen? Bai, aberrateratzen den. Gustatzen zaiten mini biltzea oso gustoko dut, eta horraren aldel partean, da, bueno, gero, algarara igo, eta, bueno, ez dakit, gustoko dut emengo girua, orduan, aberrateratzen den. Sekulako giru egoten da, sekulako kuadrillo biltzen zari, eh? Bai. Besti ontzat, be, zabek ikusti oso ondo datorrena, orduania ikusten garan, urbildu eta berbeta. Bera, oso oiente garrantzitsu biltzen dionek, dadanak... Ba, izaterako Fernando Palacios, orantxe pasadala emendikan eta banekin gainean, elkarra zagurtzen dutela. Gazteizen izan zen gaina gurekin da. Bai, eta New Yorkeko azken emanaldia, zaharregia txiki egia gian, New Yorken egin genuenean, iaz, bera torri zen gu ikustera. Bai. Egon zen lehenengo larroan. Jolin, ze txarto, New Yorkaz ikusten. Alker ez du bat bera legaltzen. Ez. Kirmen Uribe, mila esker gaur euren zutegatik. Eta segi horrelase, benetan. Hain alai eta hain ondo, zure gauza guztiekin, oski? Bai, gure gauzekin, ez azkenean. Hore da.